Kaixo Joseba, Marga naiz, Iruñatik, txantrea auzo famatotik hitz egiten dugu, eta gaur aurkeztuko dizuegu Mirabillas gozotegia. Gozotegi honen historia hasten da, Santiago bere gurasoekin joan zenean Frantziara. Han hasi zen gozotegi eskola batetan. Eta aldi berean hasi zen lanean gozotegi lantegi batetan. Han egon ziren 13 urtez eta orduan ikasi zuen guztia ona ekarri zuen. Eta bere emaztearekin erabaki zuten bere negozio propioa jartzea. Izan zen lehenengo gozotegia hasi zena erabiltzen gurina elementu printzipala bezala, hojaldriak eta egiteko. Eta hori izan zen, haie jubilatu arte. Bere seme-alabek, bai Arantxa, bai Miguelek, hasi ziren Miguel lantegian, 15 urtekin hasi zen, eta gero Arantxa hasi zen gozotegian, eta pizkat administrazio arduradun bezala, 20 urtekin. Orduan, orain gaur egun daramate Arantxa eta Miguel negozioa. Txikitatik egia da oso lotuak egon dira obradorearekin eta bere gurasoen lanarekin. Zaie kontatzen dute, eguberretako erroskoak prestatzerakoan, zeuden kasak prestatzen 13 urtekin, baina horretaz aparte, olako ikaragarrizko laban batekin frutak mosten. Eta, karo, hori gaur egun ezinezkoa da. 13 urtekin ustea ume bati, ez? Baina bai, hola ziren gauzak eta denek lagundu izan dugunean olako gauzak egin izan ditugu. Eta hori, bai, beti oso lotuak egon dira. Hemen eskientzen da denetari. Oso importanta da kontutan hartzea dena artisaua dela. Badituzte bonboiak, txokolateak, badituzte hojaldre ikaragarriak, gozuak oso onak dira, kruasanak, betiko kruasanak, klasikoa dena, beti komentatzen dute klasikoa dena, beti arrakasta handia izango dula, pa siempre, bai? Baina gero, adibidez, badago berrikuntza bat eta arrakasta handia esaten ari dena gero eta gehiago. Direla kuboak, atorrian New Yorken dago, baina, hasi zen ikusten, pixka bat ikertzen, eta hori da, igual bitxiena gaur egun. Eta gero badago beste atal veganoa dena, Miguel berez vegetarianoa da, eta azkenean egin zuen ale bat veganoa dena ikaragarrizko arrakasta dukana, porque gainera balio du ere, bai arroltza, bai laktosaren intolerantzia dituzten entzat. Orduan ikusiko dugu nola egiten diren kubo karratu horiek, hain bitxiak direnak, eta goazen obradorera. Hemen gaude Miguelekin obradorean. Kaixo. Eta, momentu honetan, prestatuko dizkigu kubo batzuk. 2 oreozkoak, 2 gazta, eta 2 kinder. Eta horietako bat veganoa da. Lehenik eta behin, beteko ditu betegarri desberdinekin. Masa berez da kruasaneko masa, baino jaldratua. Ez da hojaldrea berez, baino, antzeko zerbait. Eta nola prozesu oso luzea da, hemen baditugu ja prestatuak ereduak. Karratuak, New York rollak dute teknikoki izena, baina guretzat karratuak. Arrakasta ikaragarria dute hasieratik, hasi zirenetik egiten, gero eta gehiago esan behar da, eta orain adibidez asteburutan kalkulatzen da 200 inguru saltzen dituztela. Orduan, momentu honetan, hori, da oso top. Veganoak direna dira Lotus, pistatxo eta oreo. Betegarriak ja jarri ditugu, orduan hurrengo pausoak izango dira, txokolatekin bustitzea eta bere topina jartzea. Osoetaz aparte, komentatzea ama orearekin egiten duten ogia beraiek ere dutela hemen. Eta ere, badaukate kafetegia, etengabe daudela berritzen teknikak eta zaporeak eta guzti kafearen inguru. Inporta zaien gauza ere da. Horregatik dituzte bezero finkoak, esan dezakegu. Hemen geratzen gara, Miguel, Arantxa eta ni, gure New York rollak probatzen. Probatu nahi badituzue, Mirabillas gozotegira etorri eta probatuko dituzue. Eskerrik asko! Agur!